Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Gaur ekartzen dizuet gaiak, hau bete hortz utziko zaitu. Dakigunez, 1979an gizakia ilargira heldu zen. Hala hori kontatu ziguten. Lurrean grabatutako iruzurra izan zen, hala NASAk arrakastasunez burutu zuen misio bat. Gaur, ikusiko dugu. Zuk zer pentsatzen duzu? Heldu ginen, ala ez? Gerra hotzaren inguruan bloke komunista eta bloke kapitalista gerran zeuden. Gerra hainbat arlotan zen. Arlo ideologikoan, ekonomikoan, kulturalean eta espazialean. Ilargiraino helduko zen lehenengo potentziak, lehiaketa espaziala irabaziko zuen. Badakigu Ameriketako Estatu Batuek lortu zutela. Ala ez. Iruzurra izan alzen lehiaketa espaziala irabazteko. Oraindik debatean dagoen gaia da. Alde batetik batzuek diote bai heldu ginela, eta beste batzuek ez ginela heldu. Egia esan da ateratako argazki askok faltsuak dirudite. Ez daude itzalik, hortzi mugarik, izarrik, eta geroago grabatutako bideo batzuek txiste bat dirudite. Bestalde, ilargiraino heldu ala ez heldu, horrek munduko historia modernoa aldatu zuen. Ameriketako Estatu Batuentzat irabazi politikoa eta teknologikoa izan zen. Eta noski espaziala. Bloke kapitalistak gerra hotza irabazi zuen. Baina oraindik gelditzen den galdera da egia ala gezurra izan zen. Zuk zer uste duzu, alde ofizialarekin batera zoaz, ala alde ez ofizialarekin? Hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Beti bezala eskerrik asko eta laster arte.